Gaurko saioa oso interesgarria iruditzen zait, azkenean entitate, federazio eta elkarte ezberdinekin hitzeko eta euren esperientziak ezagutzeko aukera eduki dugulako, eta azkenean baita ere gure zailtasunak konpartitzen ditugu eta ikusten duguna izan da, ikusi izan duguna, benetan beste entitate eta elkartetan ere errepikatzen diela, eta horrek niretzako bereziki oso lagungarria izan da pixkat igual estrategiak edo konponbideak bilatzeko. Nik ere uste dut oso interesgarria eta erabilgarria izan dela holako bilera. Azken finean, zuk pentsatzen baduzu igual euskara plan bat dauzkatzula eta igual etzaizula funtzionatzen hemen guztion artean topa ditzazkegu zenbait konponbide eta gero martxan jarri funtzionatzen badizu batek, ondo, beste batek bestela, baina azken finean gauzak saiatzea euskaran alde eta geldirik inoiz ez geratzea.